Unai Esparza, zorion, da bigarren postua gaurko lasterketan oinatin. Azkenean arte, aguantatu duzu aurrenekoen artean egoteko gaurko aurtengo demoraldia, baina behingo zulortu duzu. Bigarren postu bat, ez da, lehenengo postua, baina imaginatzen zu oso konten izango zarela. Bai, hori da, oso karrera gogorra izan da, ze aurten barbariz gaitu dute, eta horrek eragindu, ba, mendate artean pixkat lau gehiago egotea, eta hor egin da 30-ko taldetxo bat, eta beraz, ba, aurrean sartu naiz, gero mendateetan aguantatu, eta azkeneko repetxoan atakatu, baina gero aurretik zijoan Castrillo, eta ezin diogu harrapatu. Taldeak ondo jokatu du eta azkeneko maildan saiatu zera behintzat Castrilloren bila juten, ez? Bai, hori da. 40 segundurekin hasi da. Ez zen oso luzea, beraz zaila zen, baina bueno, behintzat saiatu gea eta hori oso kontent. Zorionak. Zerkasko.